Eusko Jaurlaritzak familia eta lana bateragarri egiteko, seme-alaben edota mendetasuna duten senitartekoen zaintzarako diru laguntzak jarri ditu zure eskura. Zure seme-alaben zaintzarako, eszedentzia edo lanaldi murrizketa eskatu dezakezu. Eszedentzia. Gutxienez 59 egunekoa eta gehienez 900 egunekoa izan beharko da. Laguntzaren zenbatekoa berriz, hileko 245 eta 282 euro bitartekoa izango da. Eszedentzia urtebetetik beherako haurrak zaintzeko hartuz gero eta bi gurasoen baimenak parekatzeko, Eusko Jaurlaritzak kotizazioaren 100% ordaintzeko laguntza berezia aurreikusten du. Laguntza hau langile autonomoek ere eskatu dezakete. Lanaldi murrizketa. Diru laguntza eskuratzeko aldia gutxienez 59 egun eta gehienez 2700 egunekoa da. Jasoko duzun laguntzen zenbatekoa berriz, 151 eta 223 euro bitartekoa izango da. Horrez gain, lanaldi osoa baduzu eta seme-alabak zaintzeko zaintzailea kontratatu behar baduzu, haurrak 3 urte betetzen dituen arte laguntza bereziak eskatzeko aukera duzu. Mendetasuna duten gertuko senitartekoen zaintzarako ere, eszedentzia edo lanaldi murrizketa eskatzeko aukera duzu. Gutxieneko aldia 59 egun dira eta gehieneko aldia eskatzailearen arabera aldatuko da. Laguntzaren zenbatekoa 245 eta 282 euro bitartekoa izango da. Lan murrizketa. Gutxieneko aldia 59 egun dira eta ez dago gehienezko mugarik. Laguntzen zenbatekoa berriz, 151 eta 223 euro bitartekoa da. Zaindu beharreko senitartekoaren osasun egoera oso larria bada, eszedentzia eskatu dezakezu. Gutxieneko aldia 59 egunekoa izango da eta gehieneko aldia eskatzailearen arabera aldatuko da. Laguntzaren zenbatekoa berriz, 241 eta 288 euro bitartekoa izango da. Lan murrizketa. Gutxieneko aldia 59 egun dira eta gehieneko aldia eskatzailearen arabera aldatuko da. Laguntzaren zenbatekoa 149,5 eta 230 euro bitartekoa izango da. Kasu guztietan, laguntzaren zenbatekoa 130 areagotu daiteke. Informazio gehiago euskadi.eus web orrian edo 012 zenbakira deituta.